Ikasle bakoitza bakarra da. Eta bakoitzaren bertsiorik onena garatzea dugu helburu. Hori dela eta, Tantaka-gelak ditugu martxan Olabide ikastolan. Gure hezkuntza bereziko ikasleek haien bidea egin dezaten ikastolan haurrezkuntzatik DBH-ra. Tantaka-gelan ikasleek autonomia eta komunikaziorako gaitasuna bezalako arloak jorratzeko aukera dute. Hala nola, norberaren zaintza eta ezagutza, osasuna eta ziurtasuna, etxeko eta inguruko bizitza, giza trebetasuna, denbora librea. Gure ikasleak modu integralean garatzen dira, bizitza duina izan dezaten eta gizartearen eta munduaren parte aktibo izan daitezen. Horrela, tantaz tanta gure mundua eraldatzen eta eraikitzen goaz.